Norbera eroso sentitzen den jokabide hartzeko aholkoa beraz irakasleena, baina Ainhoa musukoa mantentzaen autoa beti ez da zuzenean osasun arrazoiengatik, ezta? Ba ez, eta begira, las irakurri dugu gaurko izan Maite Elizondo psikologoari berrian egin duen zutabean. Nerabeei agurra egiten diete, zer modu zaude, apirileko oporraldiaren ondoren eskolako zen txanpa hasi berri izango duzu, eta dio, seguraski batzuk gustora gordeko duzu poltsikoan maskara. Beste batzuei aldiz, ekintza honek urduritasuna eta lotxa eragingo dizue. Sentsazio horri, aurpegi erakustearekin batera beldurra, ezinegona eta lotxa sentiarazteko aurpegi hutsaren sindromea deituko dugu. Eta horri buruz egin du zutabea berak, eta aipatzen du batez ere, nerabeei komunikazio bidea proposak eraikitzen laguntzeko beharraz. Eta justu hortaz hitz egin nahi dugu gaur Aitor Aritzetarekin, gure psikologoarekin. Aitor, kaixo ongi etorri. Kaixo manu. Arpegi ikusten diogu gaur elkarri, Ze ondo. Azela asaitasuna hartu duguna. Ze guapo gaude, Bai, ez da, lehene baginen. Pentsa orain. Are derrago, are dotoreago. Ari da fenomeno hori gertatzen, ja musukoak entzeko modua daukagu, eta eskoletan ja musukorik gabe ari dira orokorrean, baina nerabe batzuk erabaki dute musukoa ezkentzea beraien aurpegiko ezaugarriekin konforme ez daudelako, edo ez direlako eroso sentitzen? Bai, funtsean, lehen aipatzen zenuten bezala, hiru arrazoi, ez? Topatuko ditugu zergatik nerabe batzuk kosta egiten zaie musukoak kentzea, ez? Lehenengoa, esaten zenuten bezala, ez? Zuhurtziarengatik egon daitezke arazo fisikoak eta arrisku taldeak egon daitezke. Eta, ez dute igual kutsatu nahi, eta ez dute senidea kutsatu nahi ez da, arduraz jokatu nahi dute noski, ez? Egia da ere, profil horretan daudenak, ume batzuk ere ikusi da, pandemian zehar, batzuk ere garatu dute, nahiz eta gaixotasun oso larririk ez euki, obsesio puntu bat, ez? Eta virusarekiko, eta, igual aurrei ere pixka kostatuko zaiek entzea, ez? Hor, sortu dira, olako obsesio puntuak virusarekiko bi urte hauetan, ez? Hoi lehenengo arrazoia, bigarren arrazoia, oikuntzaren gatik, gezurra badirudi ere, oitu egin gara, musukara, aurregazko, ere semeak esati ziten, bi urte hon, naiz, musukarekin, oain kentzea, eta bera, oitu naiz, eta oain kentzea arraro egiten zait, nola ez dut eramango, bi urtez eramatenean naiz, eta gero, gure burmuinan sortzen dira, konexio berri batzuk, eta oikuntzagatik ere ikasten dugu, eta hori berri ikastea, kosta egiten da, ez? Eta, oituraz aldatzea, esan nahi dute, kosta egiten da. Eta hirugarren arrazoia eta niretzat importanteena edo funtsezkoena dena lotxarengatik. Hau da, aurpegia gordeta izan ostean gazte batzuk lotxa sentitzen dute berriro erakusteko eta beldur dira, onartuak izango diren, ez? Arrazoi honetan bereziki ditugu pandemia horretik ere jada beraien autoonarpenarekin arazoak zituztenak edo oso lotxatuak diren umeak edo jada sentitzen zutena ez zirela oso onartuak beraien ikasgerengatik, ez? Ja, eta hori egiez, komila hartan ongi etorri zaie musukoa, beraien aurpegia estali dutelako, eta horrek arazo bat pixkat estali egin die, ez? Bai, pixkat leno esaten nuna, ez? Pixkat, leno musukoa jartzen dugu eta denok orekatu egin gara, nola ez? Begiak ikusi ditugu, eta begiak ikusita, beste guztia zu imaginatu duzu, eta normalean pentsatzen duzu bestearen aurpegia polita dela, ederra dela, erakargere dela, eta zu indezuna da pixkat, eta gorde eta lagundu egin die, epatzen duzun bezala. Eta zergatik lotxa aurpegi erakusteagatik? Zer dago horratzean? Bira, lotxa da emozio bat jendea pentsatzen duna dela oso arina, baina lotxa oso emozio konplexua da, eta uste dugu baina gogorragoa da, Gure autoestima eta gure identitatearentzat importantea diren ezaugarriekin, horiek hartzen ditugu eta gero sozialki baloratu dauden trebetasunekin, horiek hartzen dugu eta besteekin konparatu egiten gara. Eta gero, bereziki nerabeek beraien identitatea eraikitzen ari direlako eta ikusten dugunean konparaketa horretan galtzen dugula edo nolabait gutxiago ateatzen gela, hor lotxa sentitzen dugu eta oso emozio desatsegina da. Claro, galdera hemen da nola eraikitzen dute nerabeek beraien identitatea. Nola eraikitzen dute nor naiz ni galdera horren erantzuna. Zer referentzia dute hori erantzuteko? Bakigu Manu, Instagram, TikTok da, YouTubea, Twitter, edo Facebook, edo telebista, eta karo, hor
sare sozialak dira, ez? Eta orduan galdera ze irudi edo estetika ereduak dira baliotsuak sare sozialetan. Adea, ze ereduak dira onartuak. Eta, gara, ez da kasualidadea, adibidez, pandemia garaian, elikadura nahasteak, hau da, norberaren irudiarekin lotura duten nahasteak dira, 178 egin zuten gora, ez? Claro, boterearen, edertasunaren, estetikaren konzeptu oso zehatza barneratzen dute gazteak sare hauetan, eta claro, horrekin bat egiten ez baduzu, azkenean sentitu zaitezke nolabait diskriminatuta edo beldurra izan dezakezu, ez? Talderen presioa sentitu dezakezu eta nerabere batentzat oso garrantzitsua da onartua sentitzea parekideen gandik, eta bereziki adin hauetan, ez? 11, 13, 14 urte bitartean, ez? Eta claro, adin honetan, bakizu ze gertatzen da, gorputza aldatzen da, aknea atatzea, hilea, gorpuzkera aldatzen da, eta claro, norberaren buruan onartzeaz gain, ezinbesteko egiten zaie, hori ez, baliotxiak izatea parekidengatik, eta horren beldur batzuei, kosta egingo zaie musukoak entzea. Ez egurtu berez dira zailak, ez da, ze gorputza aldatzen ari da, eta aldaketa horretan denbora behar izaten da, ez? Forma berria hartzeko gorputzak, eta denbora epe horretan gainera, ikusten duzunazuk Instagramen eta sare sozialetan perfekzio, komilarteko perfekzioen irudia baldin bada, pensa, ez da? Bai, azkenean, nor naiz ni galdera hori erantzuteko etengabe referentea behar dituzu. Osea, eta berezekin erabezaroan, ez? Konparatu egitezea, zure ikaskideekin, besteekin, eta zure ari bazaizu, mostatxo ateatzen, edo brakeza jarri dizute, edo bereziki ez zaude gustora zure sudurrarekin, edo zure hortza daude okertuta, edo orduan hoi dena, azkenean berriro erakutsi egin behar duzu. Eta gogoratu, azkenean da, gure aurpegia, gure identitatearen, gure gorputzaren zati importanteena da. Hor, zu egiten duzuna da pixka bat biluztu bezala. Beste gorputza tal guztiak tapatuta ditugu, baina aurpegia denok erakusten dugu. Bai, aurpegi hutsaren sindromea, horrela esan da pixka bat apuro bezala ematen du, ez? Ez da, ez? Apuro bezala ematen du pixka bat, ez? Bai, azkenean jarri zaio, ez? Izen bat, batzutan, izenak laguntzen dute errealitate deskribatzen, beste batzutan gehiegi deskribatzen baditugu, sortzen dugu existitzen ez dana, baina bai egia da emozio batzuk badaudela justifikatzen dutena horrelako sindromea edo jokabidea, ez da funtsean da hori, ez? Aipatu ditugun arrazoiengatik, lotxa edo beldurra edo desoroso sentitzea eta zailtasunak izatea zure aurpegia beste irakusteko, ez? Lehen esaten genuen, ez? Maskaria nolabait denek eragatu gaituzte ederrerago, ez? Ederrago egin gaituzte, nolabait, hori, zut estaltzen duzun zati hori zure burmuina egiten du oso fenomeno kuriosoa, eraiki egiten du ikusten ez duen beste guztia, eta normalean ederraro gora, eta gero, igual tokatu zaigu, ez ezagun batekin elkartu maskariarekin, kafe bat hartzea eserik, kendo maskaria eta aitz. Hori, irratiarekin gertatzen da, irratian, zera, jendeak zura hotxa entzuten du, eta irudi bat egiten du. Berdin. Eta normalean irudi ederra egiten du bere buruan. Gero ezagutzen zaitu, eta, ez du beti bat egiten bera pensatu duenarekin, ez? Hori da, eta gainera, aurpegi hutsaren, begira, gure gorputzaren atalak aldatu daitezke, gizendu gaitezke, flakatu gaitezke, eta hor, gure identitatearekin ez dago gatazka handirik, igual autoestimarekin egon daiteke, baino bakizu, istripuak izan dituzten pertsonek, aurpegia berreraiki behar izan dituzten pertsonek, hilabetea batzutan urtea behar izaten dute, ispilura begiratu, eta esateko, hori naiz ni? Osea, aurpegia azkenean gure identitatearen zati importanteena da, eta horregatik gaztetxoe kosta egiten zaie batzutan, erakustea. Nola lagunduko diegu? Esan dugu, nerabe batzuei, kosta egiten zaie maskara kentzea, maskararekin gustora daude, horrek babesa ematen die, baina eraberean, ohitu behar dute, eta kendo egin behar dute maskara, nola lagunduko diegu? Etxean balin bagozu horrelako nerabe bat, lehenik eta ben, iruditzete oso importantea kontzientzia izan, ez dela maskara ezkentza kapritxo bat, ez? Baizik eta beldurrarekin batera presio sozial handia sentitu dezakela. Eta claro, beraien identitate eraikuntzan ezinbestekoa dutela parekideen onarpena. Hori lehenengo gauza. Bigarrena, kontuan hartu lotxa eta beldurra oso emozio indartsuak direla. Eta horrela sentitze badira ez dala komeni bat ere, baina bat ere
presionatzea. Presio horrek okerrago sentitu araziko dietelako. Hirugarrena, etxean noski, bereziki maitasuna eta konfiantza giroa sortu, ez? Gazteengan adieraziz onartzen dugula eta maitatzen dugula eta errespetatzen dugula bere erritmoak, bai? Eta alba da, noski, lagundu eta zaila egiten zaigu helduei ere, ez? Baina ulertzen beste iritzia garrantzitsua bada ere, ezin garela beti bezi, beste iritzien menpe, ez? Eta azkenik, haizu, pazientzia izan. Pazientzia. Zeren aldaketa prozesu kolektibo guztia bezalaxe honek bere denbora beharko du. Eta lasterrago edo beranduago bere kabuz eta naturaltasunez kenduko dute, ikusten dutenean gehienen batek kentzen duela, ez? Beraz, lasaitasuna, zere maskarilla eramatea egun batzuekin eta pixkat berregokitze prozesu hori errespetatu, eman denbora eta Bakoitza bere denbora behar du. Egingo du. Bai. Bueno, ariketaren bat, etxeko laren bat jarri nahi diguzu, zerbait eskatu, bueno, zerbait proposatu, iradoki. gaur eta lehenengo aldia da, ez naiz nio honetako, baina, bueno, entzulen baimenarekin eta zure baimenarekin autoreferentzia ariketa txiki bat egingo dut, bale? Bai. Nahi ez dute sartu YouTubeen, eta jartzen bali ez dute Aitor Aritzetan nire izena, hor topatuko zuten ere kanal bat, bai? Eta hor badago bideo bat iruditzen zaitena oso interesgarria neraben inguruan. Izenburua da nerabeak pandemian, ahaztuak edo zigortuak. Izenburu horrekin ikusi dezakezute da hitzaldi bat Hernaniko udalak eskatu zidana egitea. Eta iruditzen zait interesgarria dela hobeto ulertzeko nerabe bizitzen duten aldaketa prozesu horretan eta bueno, berraien beharrak eta identitate eraikuntza eta daukazken gatazkak hobeto ulertzeko eta ondo ulertzen badugu hobeto lagunduko dira. Sartu YouTubeen idatzi Aitor Aritzeta eta hor batuko duzue nerabeak ahaztuak edo zigortuak esan duzu. Bai, nerabeak pandemian ahaztuak edo zigortuak. Vale. Izan daiteke interesgarria, gustatzen bazaizu. Vale, eta etxean, esan dugu, zuen seme edo alaban eraberen batek, ezpadu musukoak endu nahi, hor zerbait eskutatu nahi duelako, lasai hartu. Lasai hartu ze horrek ez du denbora perspektibatu behar da, bizitza luzea da, garapen prozesua jongo da indartzen, eta tartea maitasuna, onarpena maiozu, eta ikusiko duzu denborarekin kenduko du lasai. Aitor, segi ondo. Besarka. Aio, Aitor, gero arte. Aio.